Auzolanari esker gauza asko konpondu eta hobetu dira. Indarrak batuta gauzeko hobeto funtzionatzen dute. Laudion adibidez, Arraino auzoko bizilagunek Lamuzako gaztelua eta gizarte zentroa berreskuratzeko proiektua bultzatu dute, auzolanaren bidez, beti ere. Basilio, esan didazu, gaztelu bat ikustera etorri behar genuela, baina gaztelu bat nik hemen ez dut somatzen, Bueno, egia esan horrela begiratu da, ez da ikusten hor gaztelu bat egon denik, baina bai, egon da. Hau izan zen, 19. mendearen bukaeran, Markez Urquijok eraikitako, bere finka osoan, eraikitako gaztelu bat, eta hor ikusten den zulatxo horretan, hor altzatzen zen dorre desente bat. 120 urtekoa edo gutxi gora berak da. Orain lanetan aurkitzen dugun gaztelu hause, zuk nola ezagutu izan duzu beti? Dago moduan, baina ere txarrago. Lehen zegoen hemen dorre handi bat, gazteluko dorre bat, eta bota zuten eta zaborra guztia zegoen hemen barruan sartuta. Orain dela 3 hilabete doa hasi ginen lanean. 300 metro bat karratu da gutxi gora bera, gure eskuekin konpontza pentsatzen duguna. Fizikoki gogorra, baina animo askorekin. Baina, batxarrekin eta aspaldian gebiltzan ideiarekin hause zahar berritzeko asmotan. Auzoari bizkarra ematen zion eraikin bazen, eta orain gure asmoa da auzoarekin erabat lotzea, ezta? Auzolan bat da, eta orduan guztiok hasi gara. Egun horrena da. Egun Foru Aldundiarena da, jabegoa haiena da, baina kudeak eta udalak egiten du. Tratua zen guk lan egingo genukela, eta udalak dirua jarriko zukela. Oain arte zabaldu dute 20.000 euroko aurrekontu bat. Kulturalki gabezi bat badago, auzo honetan, ez da? Naiz eta herriaren erdialdean egon, nahiko lekuratuta dago, ez da kulturalki ez dira ekintza handirik egin. Orduan ikusten genuen jendea zegoela eguzkia dagoenean kanpoan, eta neguan edo etxean. Bazen leku hon bat igual elkartzeko jendea batez ere, ez? Nahi dugu berreskuratu bai umeetxat eta zaharrentzat, hemendik herrira dago aldapa nahiko. Auzoa egin, esan nahi dut, gure arteko harremana ja indartu dira. Eraikuntza fikzio bat egin dezagun. Demagun, panorama hau begiratzen dugula, hemendik 2 urtetara. Nolako eskaintza izango luke, bertan horren malkartxo ikusten dugun paraje honek. Bilgune bat, zoko antzeko bat, jendea hor biltzeko, gure premiak edo gure ametzak edo ausorako ilusioak hemen gure artean eztabaidatzeko. Kultura elkarte bat edo egiteko asmoa daukagu eta hemen biltzeko eta asmo horrekin. Ziurazki izango dela gehien bat hemen lanen aritu direnentzako satisfazio handia. Auzotik, auzorako ekimena, Arrainon zabaldu dena, akaso gaztelu honek ez du aintzin izan zuen dotorezio hori berreskuratuko, baina auzoa uztartzeko balio izan du, eta ea epe ertainera auzotarrek behar duten gizarte zentro hori martxan egon daitekeen. Laudiotik Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.